urriak 23 zapatua, eta hemen lehenengo, baina oso kurioso izan da, ze piztiren batek guk eginde egin dugu zen, zulo gehienak altzau dauz, karo, espera usine, ez, gartzeko usine, baina ostera, hauze, ondoan egon da ez dago hartu. Itxure be ez dago golako, ez, ikusten da, aurrekoen moduen oso arrakaldute dagoela. Eta hauze gaurko bigarrena. Ederra, politxe da. Eta hauze da, lortu duguna dut. Bi baino ez, bat arrakala dute, beste politxe, danala harrak be apurbete zea badeki, hankan. Eta gero apurbete kezka dute, hori, erindako perretzikotan eta musturtute gondalako. Eta piztiren bat izan ezkero, baina txakurre badiez, batez beha osokoarenak, bueno, ikusiko.